Basen Bain, Peter izeneko mutil bat bere ama, Hermanas de la Eterna Prudencia izeneko umezurtegian utzi zuena. Barkatu Peter, baina hemen utzi behar zaitu. Ama bi urte geroago, esnatu mehei. Esnatu goizadera! Gozaldu ondoren, Peter eta Nibs mojinaren bulegora joaten dira eta bere amaren gutun bat aurkitzen dute. Gutunak esaten du, mundu honetan edo beste batean ikusiko gara. Peterrek umeak desagertzen direla susmatzen du. Gero gauean hemen geratuko gara. Ega zer gertatzen den, hau oso arraroa da, umeak desagertzen dira. Batean pirata batzuk agertzen dira, eta ume guztiak bere itsasontzian sartzen dituzte. Llegatzen dira, mehatxategi batera. Pentsamendu polit bat izan ezazu, bota zuen momentuan bertan. Pentsamendu polit bat izan ezazu. Ah! Egan egin ahal dezake! Ah! Peter Garfio eta Smith ies egin dute minatik, eta tigriak aurkitzen ditu eta bere luizkara eramaten ditu. Nok gaude? Ez dakit, baina badakit, ez dela leku segun bat. Kaixo lagunok, zuk eta zure lagunok hemen ikusireiz, ateratzeko gure panen kontra, Ez, bera adoptatua da. Bai, egingo duzue. Mokira, balen ez ekira dauka. Entzuna gona. Hiru egun dituzue egan egiteko, ez bat dituzue hiru egunetan egan egiten. Hilko zaituztegu. Ez nik Barbanegrari kontatu dio non dagoen Peter. Topatzen dutenean borrokan azten dira. Baita barriko basura joan nahi dira. Oso ondo, sí. Tigrilla eta Garfio errapatzen ditu Barbanegra. Ez ari jozue non dagoen baita berriko basura! Hori ez da! Mapa bat dago! Gerrik asko. Askar pasi! Zer! Ez! Joan!
esan zion. Gezurra esan didazu! Bai, bai, da zure, onerako esan zen. Grilla, Peter eta Garfio itxasun txiki batean ibai batetik joaten dira kobazulora ailegatzeko. Zergatik piratak ez dira pasatzen hemen dugu? Kokodiloak daudelako. Momentu batean sirenek Peter hartzen dute eta eramaten dute. Kokodriloa ateratzen da eta Peter Garfiori eta Tigrillari eramaten ditu. Ondo zaude, Peter? Baina gorrean! Denetarik! Peter Garfio eta Tigrilla kobazulora joaten dira. Tigrilla eta Peter maitagarren kobazulora joaten dira, baina piratak ezkutatuta daude. Kaixo, Peter. Hau nire. Ezkerrik asko. Oraino ekarri gaituzu. Ez, orain ez, orain baita gareak hilko dira. Kendu benik. Lepokoarekin atea irekitzen du. Ha. Lotu hor. Orain, baita gareak hilko ditugu. Venga. Ez, gare, hori ere bai hilko dira. Uste duzeteo, eskatiko zaituzte. Garfio, Tigrillo eta Peter askatu eta gero piratek kontra borrokatzen hasten dira. Batean bentsatzen du eta itsasontzitik botatzen da hegan egiten saiatzeko eta Garfio salbatzeko. Hegan egin al dut. Maitagarria, lagundu al diguzue piratak irabazten? Bai, guztiak elkarrekin hartuko irabazi zituzten piratak. Bapatean Peterren ama agertzen da. Peter asko maite zaitu eta beti